Hasteko Idiazabal Gaztaren ibilbidea aurkeztuko dizuegu. Ibilbide gastronomikorik onena izendatu berri dute, eta paisaia, kultura eta nola ez Idiazabal Gazta batzen ditu. Elkarlanerako sinergiak sortzeko asmoz, sukaldari eta ekoizle gazteak bildu zituen jardunaldiaren berri izango duzue jarraian. Gero, Aiako testatze zentrora joko dugu. Ganaduaren ezaugarri genetikoak hobetzeko bertan egiten duten lana, ezinbestekoa da. Azkenik errezilen amaituko dugu, sagarrondoen loraldiaz gozatuz. Errezilgo sagarraren garrantzia ulertzeko prestatu duten ibilbidea ezagutuko dugu. GR 283 edo Idiazabal Gaztaren ibilbidea estatuko ibilbide gastronomikorik onena aukeratu dute National Geographiceko irakurleek. Aukeratzeko berrikuntza, jasangarritasuna eta turismo ez inbaditzailearen aldeko apustua izan dituzte kontuan. Jakina denez, Idiazabal Gaztaren ibilbideak ardilatxa, Idiazabal Gazta eta Euskal Artzaintzari lotutako kultura eta tradizioak ditu ardatz. Aranburu gaztandegian, Europan ondoen baloraturik dagoen gaztetako bati izena ematen dion herrian, Olatzek delikatuz interpretazio zentroko gemari egin dio harrera. Elikadura eta gastronomia zentroak mende hasieran zabaldu zituen ateak Ordizian. Aurrerakoen hazkuntzarako bildotsak dauden ukuilu bikainera hurbildu dira. GR 283 ibilbidea egitea eta Aranburun gelditzea erabakitzen dutenak hemen hasten dira. Halere, turistek ibilbidean zehar bisitatu ditzaketen gaztandegiak ez dira gutxi, asko baizik. Ibilbideak 96 kilometroko luzera eta 6 etapa ditu, ia 10.000 metroko desnibel metatuarekin. Goierri, Urola Garaia eta Debagoiena eskualdeak zeharkatzen ditu, eta Aizkorri Aratz eta Aralar parke naturaletatik igarotzen da. Parke hoiek naturaren mirariak izateaz gain, inguruko haziendentzako larre komunalak ere badira. GR 283 da Idiazabal Gaztaren ibilbidea, azkenen da ibilbide zirkular bat, 6 etapatan eiteko pentsatuta dauna, 84 kilometro ditu, eta azkenen Idiazabal Gaztaren ibilbidearekin, izen horrekin ezagutzen da, Gipuzkoako barnekaldeko eskualde desberdinetatik pasatzen da, eta toki asko gaztarekin, Idiazabal Gaztarekin lotura handia duten tokitik pasatzen dalako. Urtaro bakoitzean goza dezakegun ibilbideari ikusgarritasun handiagoa ematea dakar berekin National Geographiken aintzatespenak dudarik gabe. Izan ere, beti da desberdina eta harrituta uzten gaitu. Azkenen National Geographic aldizkariko irakurle eman diote sari, dala ibilbide gastronomiko onena, Espaini mailan, eta orduan pesatzen dugu azkenen sari hau edo pixkate ibilbideari impultxo bat edo bentzet ezaguna izateko izango dala. GR 283 ibilbideak denetik eskaintzen du Idiazabal Gaztaren inguruan. Tokiko gastronomia aberatsa, arkitektura, xarma handiko herriak, jaiak eta azokak, kultura, tradizioak eta natur balio handiak. Idiazabal herritik pasatzen da, azkenen Idiazabal herriak ematen diolako izena gazta honi, baina baita pasatzen da bi parke naturalatik askotan udan, hartzaiek eta bere hartaldekin mendira jotzen dienen, Aralar eta Aizkorri parke naturaletik pasatzen da, Ordizitik pasatzen da, Ordizin 1512 urtetik azoka oso garrantzitsua ospatzen da, harreman estue daukena baita Idiazabal Gaztarekin, biden gaztandegi desberdinak bisitatzeko aukera dago, orduan pixkat ibilbide honek ematen dio aukera Idiazabal Gaztari, baina baita ere beste gauza batzuk ezagutzeko aukera ematen du, Segura herri bere kasko historikoa, Ordiziko kasko historikoa, ohitura, gure kultura, paisaiak, festak batzutan tokatzen die azoka berezik, edo festak orduan pixkat dana uztartzen du, natura, gastronomia, historia, kultura.
Gaztandegi bakoitzak bere modura antolatzen ditu bisitaldiak. Batzuek badute museo txiki bat, beste batzuek artaldea nola gobernatu azaltzen dute, eta Aranburun artegia erakusten diete turistei jarraian gazta dastaketa bat egin eta gazta modu tradizionalean nola egiten den adierazteko. Bisitarien gelan Olatz Aranburu arduratzen da gazta prestatzeaz. Bi bisita gidatu eskaintzen ditugu hemen, bisita bat gidatu bat da Azkarxogoa. Bisita hortan ikusten dugu Idiazabal gaztaren prozesu osoa, bideo baten imagenekin ikusten dugu nola egiten den Idiazabal gazta, gero gaztandegia ikusteko aukera izaten dugu eta kata egiten dugu. Dastaketa 4 gaztana eta 2 kremana. Gero ardiak ikusten ditugu eta ardiei baita jaten ematen zaie bertan. Bigarren bisitan gazta egiten dugu lehengo erara, aintzinan egiten zen erara. Balde honetan jartzen dugu ur beroa eta gero beste balde batean esne hotza ekartzen dugu. Esnea berotzen joaten gara pixkanaka eta gero gatzagia botatzen dugu. Guk gatzagi naturala ibiltzen dugu. Hau da gatzagi naturala, arkumaren urdaia, 4. urdaia. Urdai hauek lehenengo sekatzen egon behar dira. 2 hilabete sekatzen ditugu eta gero urdai hauek iriki egiten ditugu. Gatzarekin, barruan dauen pasta gatzarekin hasten dugu, gatzagi hori, gero, esneari botatzeko lehenengo ur berotan jartzen dugu. Ur beroarekin uzten dugu ordu erdi bat eta gero painu batekin iragazi egiten dugu gatzagi hau. Gatzagia esneari bota eta dena nahasten dugu, 30 minutu uzten dugu reposatzen. 30 minutura malatxarekin, pixkanaka mozten hasten gara gure gazta. Pixkanaka moztu behar da eta gero ja pixka bat temperatura igo behar zaio. Ur bero gehiago botatzen dugu, temperatura igotzen da 37 gradura eta gazta prest dagoenean moldetan sartzen dugu. Moldea ere garaibateko moldea ibiltzen dugu, egurrezko moldea hemen gazta sartzen dugu eta gatzagia ateratzen joaten gara. Prentsatzen dugu, pixka bat hemen gatzura kentzen dugu eta gero garaibateko prentsara eramaten dugu, egurrezko prentsa eta harriarekin prentsatzen da gazta. Artzainek eta gaztagileek harro erakusten dituzte eguneko zereginak. Gainera, euren alegina sarituta ikusten dute bisitariek eskariak egiten baitizkiete internet bidez edo telefonoz. Ibilbidea osatu gabe legoke, ostatu eskaintza handiagatik ez balitz. Landetxeak, turismo baserriak eta hotel txikiak dira GR 283az gozatzeko beharrezko osagarriak. Ordizian, pandemiako garai gogorretan, Ordizia hotela inauguratu zuten. Herriaren erdian dago leku lasaia da eta gela guztiak ditu modu ezberdinean dekoratuta. Bezeroek terraza zoragarriaz gozatu dezakete ikuspegi ederrak dituta. 28 gela ditu, gela bakoitza Goierriko txoko edo gai esanguratsu batekin lotuta dago. Eta eskaintzen duguna egunero gozariak, afariak, eta gustatzen zaigu gertuko tratu bat ematea. Eta jendea gustura dago, terraza hau ere oso asko gustatzen zaio jendeari. Eta hori da, nik uste dut gertuko tratu hori eta funtzionalidade aldetikan Euskal Herrin zentroen egotea jendea asko gustatzen zaio. Ordizia hotelean, Idiazabal gaztaren ibilbidearen tiradizoa nabaritu dute. Gaur adibidez, Kartagenako txangozale talde handi bat hartu dute. Orain adibidez 42 pertsonako talde bat daukagu Kartagenatikan, lehenengo aldia da talde handi bat etortzen dela 5 egun hemendik egitera, autobusez mugitzen oinez egite dute eta autobusa bila joaten zaie, oso talde politia, eta bestela ere jende gehiago dator, eta beste alde batetik adibidez Sagardotegitara ikusten da 2022ekin konparatuz 23ko temporadan askoz ere jende gehiago izan dugula, osea bai, azten ari den zerbait dela.
Idiazabal gaztaren ibilbidea naturaz gozatzeko eta munduko gaztarik onenetako baten esanahia ulertzeko aukera paregabea da, zalantzarik gabe. Joan den astelenean, gastrogazteak jardunaldia antolatu zuten lehen aldiz. Talentuaren lehioa izenpean, sukaldari eta nekazari gazteek iritziak eta ideiak trukatu zituzten, bi sektoreen arteko harremanak estutzeko. Gastrogazteak, Azik, Eusko Jaurlaritzak eta Baskulinari Centerrek antolatu zuten, Mantala ekimenaren bitartez. Gatzaraneko panorama beti ikusgarria ez zuten kasualitatez aukeratu. Artisau eta kalitatezko ekoizpenen erreferentea da, eta ezin aproposagoa goi gastronomiarako. Gastrogaztea euskal gastronomiaren baitan dauden sukaldari, ekoizle, industriako aktibo gazten topagune bat da. Eta gaurko erronka nolabait ere topagune hau aktibatu eta sektore barruko erronkak identifikatzea izango da. Gutzako topaketa hau Añanan iteak arrazoi eta logika asko dauka, ez? Alde batetik Añanak ordezkatzen duelako gure herriaren kontsumitzeko, ekoizteko, elikatzeko modua, eta nolabait ere gastrogaztatikan eta Mantalatikan bultzatu nahi ditugun balore, ez? Eta izaera horiekin guztiz bat dator. Orduan gutzako, Añanan iteak eta sukaldariak ekoizleak Añanara ekartzeak ez, zentzua ematen dio gaurko egun honi. Bai antolatzaileek, bai parte hartzaileek oso emankortzat jo zuten jardunaldia. Aiako testatze zentroa Gipuzkoako Aldundiaren jabetzakoa da eta 1985 urteaz geroztik funtzionatzen du haragitarako behi haziendetako zezenak testatzeko zentro gisa. Limusina arrazarekin hasi zen lanean eta Piriniar, Blonde eta Xaroles arrazetara zabaldu du proiektua. Haragitarako 4 arraza hoiek testatzen baditu ere, testatze ofiziala ugaltzeko ganaduarekin egiten du, baina limusina eta Blonde arrazekin bakarrik. Ganadutegien kalitatea hobetu nahian, abeltzainak eurak dira zerbitzu hori eskatzen dutenak. Ibarrola Goikoa baserrian Poioka arrazako azitarako zaldiekin ere egiten dutelan, hoiek testatu ez arren. Antonio Kurteak daramatza zentroan lan egiten. Ondo baino hobeto ezagutzen du bere lana eta gaur, aldian behin gertatzen den bezala, Foru Aldundiko Inigo Agirreren bisita izan du. Biak instalazioetan barrena ibili dira, ganadutegien egunen bateko azitarako zezen hautatuak gainbegiratzen. Aiako testaje zentroan gaude, Ibarrola baserrian, Aian, eta, hau da 1985 haragitako diskoen testaje zentro bat. Haragi lerroan, zezenen ondorengoak hiltegira doaz, beraz, lerro genetikoak ez du jarraipenik. Halere, azitarako abereek kalitatea ematen diote ganadutegiari. Ugaltze lerroan berriz, Blonde eta limusina arrazen ezaugarri genetikoak hobetzeko ari dira lanean. Ganadutegi espezializatuak dira eta haragia ekoizten duten beste batzuei saltzen dizkiete abereak. Zezenak ganadutegietan bertan aukeratzen dira eta onenak Aiara ekartzen dituzte. Bertan, 40 aldia igaro behar dute horretarako prestaturiko nabe batean. Horrela, zenbait hilabete irauten duen prozesu bat hasten da abelburu bakoitzaren bilakaera aztertzeko. Hautatu berdia, ze animali izan daitezken hona etortzeko hautagaiak, izan behar dute liburu genealogikoan daudenak, arraza garbikoak, ez hori bakarrik baizik eta izan behar dute gaina arraza horren barruan genetika onena daukatenak, eta jatorrizko ustialekuak parte hartu behar du hobea okuntza genetikoko programetan. Horregatik eduki behar dituzte neurketa batzuk eginda bere etxean. Hori guztia beteta,
arrasako kalifikatzaile batek ikuskatzen ditu jatorriko ustialekuan, eta gainditzen baldin badute, orduan ja izaten dira hona etortzeko hautagaiak. Behin honea etorrita, iten dana da, testajeak irauten du, testaje ofizialak gutxienez 4 hilabete iraun behar ditu, orduan sartu orduko egite zaie 40 aldi bat, hor osasun baldintzak eta berriro bermatzen dira, eta hasten geha pixaketak egiten. Iten di animalian altuera neurtu, eta pixaketak egin hilero. Eta pixaketekin amaitu ondoren egiten dena da berriz animalien kalifikazio bat. Horretarako etortzen dira arrasan kalifikatzaile ofizialak, eta egiten dutena da baloratu animali bakoitza. Eta ja, datu guzti hauekin, batetik egiten dena da, animaliak esaten da zeintzuk dian, zeintzuk gainditu duten testajea eta zeintzuk ez, eta gainditu dutenen artean ere bai egiten da sailkapen bat, zeintzuk dian ezaugarri bakoitzan honenak. Belarritakoek arren patua adierazten dute. Kolore gorriak haragi lerroa identifikatzen du, berdeak berriz ugaltze lerroa seinalatzen du PJ edo RJ inskripzioen bidez. Belarretako ezberdinak ikusten diteu, alde batetikan ikusten diteu belarretako gorriak, eta belarretako gorri horiek dira haragitako testajea gainditu duten animalienak. Idizko horiek azken finean daukaten helburua da, behaien umeak haragia ekoizteko izan daitezela, eta ez urrengo belaunaldietarako ugalketarako erabiltzea. Testaje laburragoa da, eta bilatzen dena animali batzuk goiztiarrago dianak eta haragia ekoizteko begiratzen da. Ez hainbeste gero biziraupen eukiko dutena, ez bai da behaien helburua bizirautea. Eta berriz belarretako berdeen kasuan, hau egia dira testaje ofiziala gainditu duten animaliak, testaje luzeago, aipatu den lehenago, gutxienez 4 hilabete irauten duela, eta hauek dira ja, ben helburua da, haragia ekostea bai, baina baita ere urrengo belaunaldietarako ere, umeak izan daitezen datorren belaunaldiko amak eta aitak. Berde hauen kasuan, testaje ofizialen kasuan eukikin ditzake RJ-ak eta RP-ak, eta RJ-ak gainditu dute testajea eta ezaugarri, goieneko ezaugarri batzu dituzte ezaugarri guztietan. Eta RP-en kasuan berriz, ezaugarriren batean agian ez dute maila hori, edo oraindikan ez dialako hain goiztiarrak ez dute denbora eduki hori erakusteko. Abereen kantea urtean 4 aldiz egiten da. Horretarako propio eraikitako espazio batean, abeltzainek harrik onenak eskura ditzakete euren ustiategietan bete beharreko funtzioa bete dezaten. Honea idizkoak ekartzen dituzten abeltzainentzako bada salmenta punto bat, erraztasun baten batez zaio animaliak merkaturatzeko, eta baita eskaparate bada behaiek egiten nahi dian lan erakusteko. Ez idizkoa bakarrik saltzeko, baizik eta izen bat lortzeko, gero agian bigak ere saldu izateko. Eta beste alde batetik baita ere, honek eskaintzen du zerbitzu bat, ez ja hobeakuntza genetikoan dabilen abeltzainei bakarrik, baizik eta abeltzain guztiei orokorrean, haragitan lan egin nahi duten abeltzainei. Zergatikan? Hemen daukatelako puntu bat, erosketa puntu bat, nun, eros ditzaketen oso modu honean, benetan bikainak dian idizko batzuk, bere etxean askoz errentagarritasun hobea eukitzen lagunduko dietenak. Handik egun gutxira enkante hoietako batera joan ginen. Jendez gainezka, Euskadiko eta inguruko abeltzainek 38 abelburu eskuratzeko eskaintzak egin zituzten. Aiako testatze zentroaren lan isil baina funtsezkoak hortxe hartzen du zentzu osoa. Gure ganadutegiak hobetzeko lan etengabearen nahitaezko euskarrietako bat da. Eskualde, eremu edo udalerri batzuen izenek lotura estua dute berehala lotzen ditugun produktu jakin batzuekin. Adibiderik garbienetako bat dudarik gabe, errezil eta bere izena daraman sagarra da. Mota horretako sagarrondoak Euskadiko hainbat tokitan daude, baina errezil herria da horren sorgunea. Ernioren itzalean dagoen herri txiki honen historia sagarrari lotuta dago.
Ezetasuna, neguko hotza eta udako beroa onuragarriak dira sagarrondoentzat. Errezilko historien parte handia da bertako sagarra. Kasu honetan Errezil sagarra, Errezilen bertan Iberbi sagarra bezala ezagutzen dugu. Sahar honek beti eduki du lotura berezi bat herri honekin eta eduki ditu etapa desberdinak, ez? Nire atxonan eta aurreko generaziotan sagar hau hemen izen da produktu izarra, esango dugu, Errezilen. Ondoren beherakada bat edukizun eta orain berriro gure sagartaldian asmoa eta intentzioa da berriz indartzia, ia gaigean lehen garai baten indarra zuen horta berreskuratzeko. Errezilgo sagarrondoak gainbeheraka zijoa zen eta ekoizle talde batek hoien garrantzia eta kultur esanahia indartzea erabaki zuen. Foru Aldundiaren eta udalaren laguntzarekin, Errezil sagarraren esanahi sakona ulertzen lagunduko zuen ibilbide bat sortzea izan zen ekimen nagusietako bat. Egunotan sagarrondoek ezin politago ematen dute loraldi bete-betean daudelako. Erabaki gendun, sagarran ibilbide egitea. Bai, bilera asko eta laguntza bat baino gehiago, Errezilko udalak eta Foru Aldundiak eta laguntza bidez, sagarran ibilbidea egitea lortu dugu. Jendia animatzet, oain lora garaia oso epoka polita da, bere paisaje eta lora useia sentitzeko, disfrutatzeko, aukera dakazuenak, nik uste, etortzeko momentu oso polita dela, oain garai honetan. 3 kilometro terdiko luzerarekin, ibilbideak hainbat geraleku ditu. Bertako paneletan informazio ugari aurki dezakegu sagastiei, sagarrei, biltegiratzeei eta hoien kultura eta historiari buruz. Ibilbide honek ordu bete, segun ritmoan arabera, inleike 8 panel dazkau. Orduan, jendiek kanpotik itortzeanak, panel horietan, ze informazio da honletzeko aukera emateu. Bertako histori parte bat kontatzea paneletan, aukera oso ona da, bai paisajia disfrutatzeko, historiaz disfrutatzeko, kultura dakau, historia dakau, eta gero, oain lora garaien etortzeko aukera baldin badago, usaia eta ziklo baten, esango dugu, udaberriko zikluan hasera oain dela. Aparte, bisitak gidatuk hasia egiten, eskolako umeekin, eta nahi dunak, taldian, eta, gero family planien, etorreleke kuadrilak, eta, goiz pasa baten, gero hemen herrin gehatzea, jende asko geztu ezautzen, herri txiki eta nola Gipuzkoan barrun garen, jendiak ez dago oitxurek igual barrura etortzeko askotan, eta aukera politia izenleke family plana egiteko. Berde azaldu ohi den paisaia, zuri arrosaz margotu ohi dute sagarrondoen loreek. Ikuskizun zoragarria da, baina oso laburra, hiruzpalau astetan bakarrik irauten baitu. Lore kantitate handia ikusita ematen du Errezilgo sagarruzta benetan ona izango dela. Hemen, Errezilgo sagar barietateari Ibarbi ere esaten diote. Lora asko dugu, eta brote oso ona dakala emateu, eguraldik pixkat launtze dio, oain arte, eta ematen ez, botoi asko, lora asko, ugari dago, eguraldik launtze baldin baino, eta inongo zeik espaldin bada, izango dugu, nik uste, sahar urte ona emateu izango litzakela. Gaur odeitsu atera da, eta hemendik Hernio mendiaren presentzia ia ikusezina da. Hori delata, gaur ez dugu erlerik ikusi beharrezko polinizazioa egiten. Eguzkia eta beroa lagun, loraldiak beste zentzumen bat pizten digu, usaimena. Gaur eguraldi nahiko motela dakau, baina eguzki pixkato temperatura altu egon balitz, hemen ibiliko litzake erlia,
o insektuak askoz gehiago, eta usoiare gaur baino askoz usoi gehiago izango den duke. Behin 20 gradu, 18 gradu ezko euski pixkat joko algo beste movimentu bat egongo litzake, erli etortzea lora, eta izatea festa. Bestela gerturatzean ian, usoia oso usoi hona du. Lora garaian sahasti batea gerturatzen bazeate, perfume usoi bat bezalaxe da. Patroi frankoko landaketa sistema erabili izan da tradizionalki. Baina badu alde txar bat, sagarrondoek hartzen duten altuera delata, inaustea edota sagarrak biltzea esaterako zailagoa izaten da. Hemen errezilen egondan sahasti tipo bat izango litzake hau ez. Franko bezala ezautzen dian, arbola ireki okopan daude. Naiz eta biltzeko eta ez da eroki laneako urte askon iraupena daka sahasti hauek. Kasu honetan, igual eguko ditu, 40 urte o 50 urte. Bere alderdi onak eta txarrak dazka. Laneako ez da erokina, baina errezilen historian zehar beti olako sahasti landu izen dira. Gaur egun sagasti berrietan lana errazten duten sistemak erabiltzen dira. Indar txikiko edo tarteko txertakak izan ohi dira. Sahasti hau laneako askoz erokio da. Bai traktoreekin ibiltzeko, tratamentu egiteko, eta gero nola ez, sagarra izateanian biltzeko. Podak gore bai, eta bentaja asko daka. Bakarrikan, dala sagarlandaria debila esango dugu. Bere bururi usteko kapazidea nola ez dakan, estruktura gorrati sartzea. Orduan gaur egunean lana errezoiteko, hemen dago modelo bat. Eta hemen dakau erdibideko bat, dala zainak zehazkana, ez olain debilak, eta ez dara frankua o arbola osoi gasiko litzakena. Orduan honek behar du, erdibideko estruktura bat sartzen zaio, aiziek eta ez kolokatzeko. Elkarteko kideak fruiteleko bazkideak dira. Aldizkatze edo alternantziaren ondorioak minimizatu nahian, frutazainen elkarteak aholku ematen die egin beharreko landaketei eta lanei buruz. Fruitel elkarteko teknikarik esateigu, guk ze garaitan poatu berdeun, nola poatu berdeun, eta pixkat bideratzeu baserritarra errendimentu sahasti mejoratzeko. Bai produktibide aldetik, eta etorkizunei begira, poda diela, tratamentu diela, kalidadeko sahar bat izateko. Azkenean gure helburu da, kalidadeko sahar bat izatea, kasu honetan errezil saharra atik egia. Orduan, izango litzake, kalidadian mejora egiteko teknikua lana. Duela gutxi, Ibarbi errezil sagarra taldeak produktu sorta bat merkaturatu du, mota horretako sagarrak eta herriko sagarrondoak erabiliz. Ibarbi markako sagarzukuak, pureak, marmeladak eta gozokiak ateratzea, errezil sagarra sustatzeko beste bide bat da. Hemen dakau, azkeneko 2 urtetako kanpainan indian produktu batzuk, eta kasu honetan dakau, saharzumua, errezil sagarrak utxak egindako zumua, mermela da, produktu bat oain arte etzan gehi erabiltzen, baina, sahar puria deitze jau, eta hemen azkeni dakau, sahar dultzia, bizi guztien izatuen bezala, membrilua. Errezilgo sagarrak udalerrian izan duen eragin handiari eta historiari begira dago elkartea. Baina batez ere, etorkizunari begiratzen dio, eta horregatik, ilusio handiz ari da lanean.